Elorrioko emakume zahar batek, bere urtzaren Euskal Herriko Gerra Zibilean bizitakoak kontatzen dizkigu. Bibianak, zera dio. Hasiera batean, ez genuen beldurri pasatzen. Gero, jendeak kartzelara sartzen hasi zirenean, umeak beste herrialde batzuetara eraman behar zituztela entzutean, beldurra sartu zitzaigun. Ondoren, autobusez, Getxora eraman gintuzten familiaren gandik baztertuz. Handik, Leioara eraman gintuzten, eta gero Getxora berriz. Egindako ibilbidetenak, graben bombardaketa eta tiroketen gandik alik eta urrunen egoteko egin genituen. Goizero, hiruetan altzatzen ginen mendira anaiarrebekin batera joateko, guraren gandik babesteko. Bertan, emakumeen garrasiak entzuten ziren bakearen eske. Goze asko pasatzen genuen. Hortuko barazkek eta kortako animaliak bakarri genitulako. Familia aurrera ateratzeko, lan asko egin beharra genuen elkar bizitza errazteko. Bombardaketak hasi da eta jendeak herritik alde. Umeak doaz itsasontzian Euskal Herritik aparte. Bilbo Gernika, Elorrio Getxo, guztiak gerraren menpe. Pasada txarrak, paira guztian, ez naiz ni gerraren zale. Hemen, Emersonek txikia zenean Boliviako estatu kolpean sufritutakoa gogorarazten dizkigu. Berak berriz, zera dio. Lau urte nituenean, militar boteretsu batek, estatuko agintea lortu nahi zuenez, estatu kolpe bat egin zuen. Nire aita, La Voz del Minor izeneko irratik kate bateko zuzendaria zen, eta bertan militarraren presidentziaren arka hitz egiten zuten. Egun batean, San Juan zuegunean, hain zuzen ere, jendea zuaren inguruan festak egiten hasi zela, bombak ikusi genituen zu artifizialak zirela pentsatzen. Baina azken batean konturatu ginen, militarra jendea tiroka hiltzen zebiltzara. Jarraian, nire aita etxera sartu eta nire anaiak itxartu zituen. Sofako koltsoia leioetan baita ateetan jarri eta armairuak gure inguruan jarri genituen. Gu tiroketen gandik babesteko. Hau da, salbu egoteko. Nire aita irratiko zuzendaria zenez, bere bila etorriko zirelakoan etxeko armairu eskutu batean eskutatu zen. Goizean, atejoka hasi ziren baina nire anaiak ez ziren sartzen utzi. Azkenean, ateak behera egin eta barrura sartu egin ziren. Egin zuten lehen gauza, nire anaia hartu eta jipoitza izan zen. Nire aitaren jarrera eskutalekutik irtetea eta nire anaia beste izan zen. Militarrek bera jipoitu izara batekin burua tapatu zioten eta beste leku batera eraman zuten. Bi urte geroago, Venezuelan esklabo gisa zegoela jakinda, bertara bere bila joan ginen.